Bere biziko espioiak. Alpeak, Frantzia, goizeko 10:00. Goi teknologiako lurrungailu zarta? Mesedez! Traste hau hilele orgailu itxuroso bat baino ez da? Egia! Lan hau nekargarria izan da. Elur jauzi patrulla? Zer garagu? Espioiak? Ala basozainak? Ez ba, jauntzainak dirudienez. Jerry berria! Samen etxea, Beverly Hills, arratseko 8:00. Espioitza kontu hau superra izango zela uste nuen. Non dira lan zirraratsuak leku exotikoetan? Tira, eskerrak asteburuan elurretarako plana daukagula. Bueno, aizue, ahaztu Jerry eta espioitzako lan aspergarriak eta egin ditzagun benetan garrantzitsuak diren gauzak. Dendagunea, arratseko 9:00. Egundokoa. Ez alda estuegia elurtaulan ibiltzeko. Zer? Zuri ze ardura dizu. Ospa hemendik, ospa! Bai esan? Ales, zure notek bera egin dute. Gure jakin txupuntakoenak eskola partikularrak emango dizkizu arratsaldero. Ez eskertu, pozik laguntzen dizut aldudan neurria. Ongi. Espioitza denbora pasan hasietan egargarri bihurtu zaigu. Txango bat ere ezin dugu prestatu Jerryk muturra sartu gabe. Ez idazu gogoratu. Burtuntzi hutsa da. Bereak eta 5 esan beharko dizkiogu behingot. Guztiz ados. 5 eta 5 azaltzeko ordua dugu. Gogoratu esaera ordurik onena orain da. Bupen egoitza, gaueko 10:00 eta 32. Jerry, kokoteraino gaudeia da! Egia, espertu gaituzu beti gure bizitzan sartzen. Bai, eta ez tratatu neskatoak bagina bezala. Argi utzial... dut... Argi eta garbi. Kaixo, neskak. Mac Smith naiz, zuen zaindari berria. Gure zaindari berria? Eta non da Jerry? Bupen 35 urte zoragarri igar ondoren, golfaz gozatzeko garaia duela erabaki du. Erretiroa hartu du. Egia da, andereñoak. Erretiroa hartu dut. Dena den lasainago, esku honetan utzi zaituzteteta. Mak ordezko bikaina izango da. Horta, zetzaitugu sekula berriro ikusiko, Jerry? Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Ezin dut sinetxi erretiratu denik. Atzo bertan oraindik gure bizitzan sudurra sartzen zebilen da, eta gu amorrarazten. Bueno, izango dugu hastia elkar ezagutzeko, baina oraintxe bertan bete behar oso garrantzitsu bat daukat zuentzat. Itzel, hau ere Jerry bezaingo gaikarria. Eta hau da lehenik beharko duzuena, Bupen platinozko kreditu txartela. Zer, nola? Platinozko kreditu txartela? Hori da. Pare bat eman dizkidate gaur goizean. Erakundearen kontura erosketak egitea izango da zuen lehen eginkizuna. Badira saltoki handi eder batzuk, Parisen? Parisen? Baina eta tresnak zer? Jerryk tresnak ematen zizkigun. Ongi, ona tresnak.
Itzalkin balezta, bizkar zorro propultsatzailea, krimenlekoa eskaneatzeko ordularia, haize zirimola lakapotoan eta geldiarazteko lozioa. Ondo ibili. Saltoki handiak, Paris, goizeko 11. Mako berena da. Mundu guztiko mundialena. Hori egia esan duzuna. Gainera hain da naturala eta azkarra. Jerry deituko diotea zer retiro opari nahi duen. Jerry, ales naiz. Galdetu nahi nizun ze opari gustatuko. Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Zakarralakoa? Ahaztu Jerry orain. Bai, Jerry gabe, asko zobe. Opari bat erosiko diot Maki. Eskuzabaltasun pikin bat ondo dator beti. Baina ze? Hene, pena da gero, Kashmirrezko jertxeak ziren. Ordaindu beharko da. Ongi, erosteko almen handiegitxoa zen. Guazen bupera, Maki kontatu behar diogu. Bupen egoitza, arratsaldeko 5 erdiak. Jantzi dotorea? Oh, bazatozte bueltan? Arazotxo bat izan dugu kreditu txartelarekin. Zera, biziki eskertzen dizugu, noski... Ta, atzera bota dizuete, ala? Ez, eraso egin digu zerraxafla birakariekin. Osta irten gara bizirik. Hau zuretzata, barkatu ez dut izan biltzeko astirik. Oh, ez zarete benetan hariko, neskak. Benetan ari gara zoritxarrez, eta dendakoek $200,000 kontua bidaliko dizute kalteengatik. Txartel hilgarri batek ia txiki egin gaitu, eta zu horren lasai? Alez, Mak agente zaildua da. Hainbeste egoera arriskutsu ikusita, hau uskeria irudituko zaio. Barkatu, neskak. Kaltea ordainduko dizuet. Ze moduz murgilaldi batzuk Acapulcon. Gaurkoz izan dugu aski nazioarteko zirrara. Hortaz, zerrobe etxera dotoreantzean itzultzea baino. Arzazuen nire turbotitan teixa berria. Atzo erosi nuen, berri usaina dauka oraindik. Wow! Ekin da ekin zabiltzen ez? Hau bai bere bizikoa. Mak hori ez alda munduan batekoa. Burutxua, lerdena eta zoratzeko autoa dauka gainera. Bai, neska, kasik ez dago gidatu beharrik ere. Eguzkitako betaurrekoak. Eguzkitako betaurrekoak behar dituzu gau ez? Kontua ez da egokitasuna, dotoretasuna baizik. Zoratzeko autoa ez ezik, lehertzekoa ere bai. Zerk eragin ote du leherketa? Nork eragin duen hori da galdera nire ustez. Bingo! Zer da? Atzmarka bat. Tim Eskam izeneko kriminal batena da. Aizu, haren delituen zerrenda, Cloveren senargaiena baino luzeagoa data. Kasik luzeagoa. Oh, hobe Maki deitu. Aurrena kreditu txartelarena. Eta orain hau. Tim hori Maken atzetik dabil. Ez du erantzuten. Bertara joan beharko dugu esatera? Eta nola joan behar dugu ba, Clover? Bai, hastu bazaizu ere, autoak leher egin du. Autoz ezin batuko? Ekan joango gara. Bai! Bupen egoitza, goizeko 10:03. Non ote dago? Ez dakit ba, ohar bat utziko diogu. Zer esateko? Mak, zure kreditu txartela xafla hilgarri bihurtzeaz gain, zoro batek autoa ziplo lehertu dizu? Zer, joango gara afaltzera? Begiratu honi, lurrungailu zartaren planoak. Eta Tim Eskamen txostena? Bai bitxia, nolatan dauzka Makek?
Agian badakiti meskan bere bila dabilela. Zaudete! Hau bertako baten txostena da. Ezinezkoa, horrek esan nahi du. Timeskan bertoko langilea zen. Hemen dioenez, arma teknikaria zen duela 20 urte. Baina bota egin zuten teknologia arauz kontra erabiltzeagatik. Bazen askantea. Jerryri deitzea onena. Gogoratuko da morroiaz. Izan ere 90 urtez egin zuen lan hemen. Jerry, lagundi guzu, tipo ero batek. Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Uzpinalakoa? Bosta xola erretiratuta dagoen ala ez. Hau larrialdia da. Egon, zaudete? Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Banengoen ba, ez da zuzenean ari grabatuta dago. Grabatuta? Zergatik egingo zuen hori Jerryk? Jerryk ez, beste norbaitek hain zuzen. Esaterako? Timeskame! Geldi hortxe bertan. Bera da! Traste horiek balioko digute ies egiteko agia. Niri isuna jartzen didate beti. Nola demonio gidatu behar dut xelebrekeria hau? Ez da oso zaila izango. Zedemontre, gravitatearen aurkako motoak. Gidatzen ikasteko astirik ez, neskak! Atzean utzi dugu. Ba, gurpil hori soberan zeukan. Xami! Jarraitu niri! Baina, non gaude? Shhh! Ales? Clover? Bai, bitxia. Zergatik ipini diote misilak gidatzeko sistema lurrungailu zartari. Hau poza, amak. Zuzinen eta ez Timeskan hori. Bai, segika etorri zaigu. Eta zure atzetik ere badabil. Bide batez, aldean daramazue geldiarazteko lozioa? Jakina. Zer egin behar dugu Timeskan horrekin? Bazenekien zure izen alderantziz Timeskan dela? Tira, kointzidentzia xelebre bat. Zu, Timeskan zara? Eskerrak ondo zaudeten. Larri nengoen Timeskamek harrapatu zintuztelakoan. Zaude hor, laguntxo. Deitu larrialdietara. Masaje sakon bat behar dut berehala. Eskatu pirentzat. Non dago Mac Smith edo Timeskan edo dena delako lerdo hori? Utikan lerdoa. Non gaude geu? Espazioan nonbait. Jarri lasai eta gozatu bidaiaz. Zertarako ekarri gaituzu ona? Eta zer egin behar duzu traste horrekin? Lur osoko ur guztia lurrunduko dut, neure espaziontzia babestuta. Burutapenero utxada hori, zulako zoro porrokatu batentzat ere. Eskerrik asko. Irakurri dugu zure txostena, zure iragan kriminalaz. Bupen, ez zuten aintzat hartu nahi nire geniutasuna.
Bota dirua, inguratuta zaude. Pentsatu gizaseme bikaintzat zintudala. Hain azkarra zen irudien, baina terroristak ume arrun kakatxu bat baino etzara. Nazkatu gaituzu zehar. Bai, eta aztu zure plan txoro hori. Gurekikoa egin beharko duzu aurrena. Konforme, egingo dut zuekikoa. Eta hor zabiltzatenez, agurtu Jerry nire izenean. Nire armei probetxu aterako diet azkenean. Hasi da lurruntzen. Geldiarazi egin behar dugu. Zer esan nahi ote zigun, Jerry agurtzeko esan digunean. Jerry! Orain ulertzen dut. Tim Eskamek Jerry espaziora bidali du haren lekua hartu eta erakundean sartzeko. Guazen Jerryri laguntzera, oxigenoa agortu baino lehen. Baina nola iritsiko gara harengana? Badakit nola. Bikainales! Zer egin behar duzu? Potoko zirimolak bultzadatxo bat emango digu. Ops! Okerriko aldera biratu dut antza. Lortu dugu! Batu gara Jerryren moduluarekin. Eta orain espaziontzira berriro. Zer? Eskerrak gravitaterik ez dagoen. Bestela Jerryk jaizeukan. Tira, Jerry! Bestela urterako indarra daukazuta! Jerry ondo egongo da orain. Guazen! Non sartu ote da? Itxaso hori hor flotatzen ikusita? Ez da urrun ibiliko. Lurrungailu zarta aurkitu behar dugu eta ur hori lurrera itzuli. Hementxe daukat zuen lurrungailu zarta. Bapo! Hidratatzailea eman ez dudan egunean! Zer da hau? Atera nazazue, mendik! Jerry! Etzarete gogoratzen, inoiz izan duzuen armarik onena bada. Urrapur baten premian ematen duzue. Esker mila bihotz-bihotzez, Jerry. Bai, damu dut gure zahar Petral deitu izana. Zer deitu didazu? Azalpenak gero, ura lurrera itzuli behar dugu. Atera hemendik! Tira, txangorik gabe gelditu gara, baina mundua salbatu dugu behintzat. Eta Jerry ere bai. Sineste zinadakasik, baina faltan sentitzen nuen gure Petral... zera, gizon heldu hori. Gabon, andereñok, ofizialki eskertu nahi dizuet ni salbatu izan. Lasai, gizona, gu ere zuri esker gaude honik. Halere, nire eskerrona adierazteko ondo merezitako opari bat egin nahi dizuet. Eskibidaia zenmoritzera.
lan bat daukazuentzat, neskak. K9 dibizio osoa trebatu behar duzue. Noski, etxeko lanak egin ondoren, eta zuen gela ondo txukundu gero. Ez, berriro ez, Jerry! Eskuzabaltasun pikin bat ondo dator beti. Baina zer! Ene, pena da gero, Kashmirrezko jertxeak ziren. Ordaindu beharko da. Ongi, erosteko ahalmen handiegitxoa zen. Guazen bupera, Maki kontatu behar diogu. Bupen egoitza, arratsaldeko 5:00. Jantzi dotorea? Oh, bazatozte bueltan? Arazotxo bat izan dugu kreditu txartelarekin. Zera, biziki eskertzen dizugu, noski... Ta, atzera bota dizuete, ala? Ez, eraso egin digu zerraxafla birakariekin. Osta irten gara bizirik. Hau zuretzata, barkatu ez dut izan biltzeko astirik. Oh, ez zarete benetan hariko, neskak. Benetan ari gara zoritxarrez, eta dendakoek $100,000 kontua bidaliko dizute kalteengatik. Txartel hilgarri batek ia txiki egin gaitu, eta zu horren lasai? Alez, Mak agente zaildua da. Hainbeste egoera arriskutsu ikusita, hau uskeria irudituko zaio. Barkatu, neskak. Kaltea ordainduko dizuet. Ze moduz murgilaldi batzuk Acapulcon. Gaurkoz izan dugu aski nazioarteko zirrara. Hortaz, zerrobe etxera dotoreantzean itzultzea baino. Arzazuen nire turbotitan teixa berria. Atzo erosi nuen, berri usaina dauka oraindik. Wow! Ekin zabiltzen ez? Hau bai bere bizikoa. Mak hori ez alda munduan batekoa. Burutxua, lerdena eta zoratzeko autoa dauka gainera. Bai, neska, kasik ez dago gidatu beharrik ere. Eguzkitako betaurrekoak. Eguzkitako betaurrekoak behar dituzu gau ez? Kontua ez da egokitasuna, dotoretasuna baizik. Zoratzeko autoa ez ezik, lehertzekoa ere bai. Zerk eragin ote du leherketa? Nork eragin duen hori da galdera nire ustez. Bingo! Zer da? Atzmarka bat. Tim eskamizeneko kriminal batena da. Aizu, haren delituen zerrenda, Cloveren senargaiena baino luzeagoa data. Kasik luzeagoa. Oh, hobe Maki deitu. Aurrena kreditu txartelarena. Eta orain hau. Timori Maken atzetik dabil. Ez du erantzuten. Bertara joan beharko dugu esatera? Eta nola joan behar dugu ba, Clover? Bai, hastu bazaizu ere, autoak leher egin du. Autoz ezin batuko? Ekan joango gara. Bai! Bupen egoitza, goizeko 10:03. Non ote dago? Ez dakit ba, ohar bat utziko diogu. Zer esateko? Mak zure kreditu txartela xafla hilgarri bihurtzeaz gain, zoro batek autoa ziplo lehertu dizu? Zer, joango gara faltzera? Hemendik, ospa! Bai esan? Alez, zure notek bera egin dute. Gure jakin txupuntakoenak eskola partikularrak emango dizkizu arratsaldero. Ez eskertu, pozik laguntzen dizut aldudan neurria. Ongi,
Espioitza denbora pasan hasi eta negargarri bihurtu zaigu. Txango bat ere ezin dugu prestatu Jerrik muturra sartu gabe. Ez idazu gogoratu. Burtuntzi hutsa da. Bereak eta 5 esan beharko dizkiogu behingot. Guztiz ados. 5 eta 5 azaltzeko ordua dugu. Gogoratu esaera ordurik onena orain da. Bupen egoitza, gaueko 10:32. Jerry, kokoteraino gaudeia da. Egia, espertu gaituzu beti gure bizitzan sartzen. Bai, eta ez tratatu neskatoak bagina bezala. Argi utzial... dut... Argi eta garbi. Kaixo, neskak. Mac Smith naiz, zuen zaindari berria. Gure zaindari berria? Eta non da Jerry? Bupen 35 urte zoragarri igar ondoren, golfaz gozatzeko garaia duela erabaki du. Erretiroa... Bere biziko espioiak. Alpeak, Frantzia, goizeko 10:00. Goi teknologiako lurrungailu zarta? Mesedez! Traste hau lehorgailu itxur oso bat baino ez da. Egia! Lan hau nekargarria izan da. Elur jauzi patrulla? Zer garagu? Espioiak ala basozainak? Ez ba, jauntzainak dirudienez. Jerry berria! Samen etxea, Beverly Hills, arratseko 8:00. Espioitza kontu hau superra izango zela uste nuen. Non dira lan zirraratsuak leku exotikoetan? Tira, eskerrak asteburuan elurretarako plana daukagula. Bueno, aizue, ahaztu Jerry eta espioitzako lan aspergarriak eta egin ditzagun benetan garrantzitsuak diren gauzak. Dendagunea, arratseko 9:00. Bai, egundokoa. Ez alda estuegia elur taulan ibiltzeko. Zer? Zuri ze ardura dizu. Hartu du. Egia da, andereñoak. Erretiroa hartu dut. Dena den lasainago, esku honetan utzi zaituzteteta. Mak ordezko bikaina izango da. Horta, zetzaitugu sekula berriro ikusiko, Jerry? Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Ezin dut sinetxi erretiratu denik. Atzo bertan oraindik gure bizitzan sudurra sartzen zebilen da, eta gu amorrarazten. Bueno, izango dugu hastia elkar ezagutzeko, baina oraintxe bertan bete behar oso garrantzitsu bat daukat zuentzat. Itzel, hau ere Jerry bezaingo gaikarria. Eta hau da lehenik beharko duzuena, Bupen platinozko kreditu txartela. Zer, nola? Platinozko kreditu txartela? Hori da, pare bat eman dizkidate gaur goizean. Erakundearen kontura erosketak egitea izango da zuen lehen eginkizuna. Badira saltoki handi eder batzuk, Parisen? Parisen? Baina eta tresnak zer? Jerryk tresnak ematen zizkigun. Ongi, ona tresnak. Itzalkin balezta, bizkar zorro propultsatzailea, krimenlekoa eskaneatzeko ordularia, haize zirimola lakapotoan eta geldiarazteko lozioa. Ondo ibili. Saltoki handiak, Paris, goizeko 11:00. Mako berena da. Mundu guztiko mundialena. Hori egia esan duzuna. Gainera hain da naturala eta azkarra. Jerry deituko diotea ze erretiro opari nahi duen. Jerry, ales naiz. Galdetu nahi nizun ze opari gustatuko... Ezin dizuet lagundu, erretiratuta nago. Zakarralakoa? Ahaztu Jerry orain. Bai, Jerry gabe,
Asko zobe? Opari bat erosiko diot, Maki.